Mugikorra lapurtu dizutela, hemen lau aholku eta prebentziorako neurri. Deitu zure zenbakira beste mugikor edo etxeko telefonotik. Naiz eta lapurreta bat izan dela pentsatu, behar bada ahaztu egin duzu. Aurkitu duen norbaitek eman aldizu edo lapurtu dizun pertsonarekin akordio batera heldu zaitezke. Lokalizatu eta arrastroa jarraitu ahalik eta azkarren. Hainbat aplikazio daude iOS edo Android mugikorrentzako dohainik edo ordainketakoak direnak. Email kodea bilatu eta zure konpainiari deitu zin txartela blokeatu dezaten. Honekin, deiak, interneta eta bar erabiltzea egituko duzu, eta gainera lapurtutakoen datu base batean gordeko dute kodea, beste zin txartela batekin ez erabiltzeko. Denuntzia jarri polizia etxe batean. Honetarako identifikatu behar zara jabe modura, albada erosketa faktura eramanez, non email kodea eta mugikorraren serie kodea agertuko den. Baina, nola ekidin lapurreta? PIN blokeoa, pasahitza edo patroia erabili. Gero eta ohikoa da segurtasun hauek erabiltzea, baina ez dago guzti zabalduta. Honekin gure mugikorraren erabilera ez baimendua babestuko dugu. Segurtasun kopiak egin noizbehinka. Astero egitea eta datuak ordenagailuan edo eta hodeian gordetzea gomendatzen da. Lokalizazio aplikazioak erabili. Mugikorraren eta bakoitzaren arabera hainbat daude. iOSen iCloud doakoa dena, eta Androiden Android Device Manager doakoa edo Cerberus. Email kodea gordeta eduki. Email kodea gure nan zenbakia bezalakoa izan da, oso garrantzitsua da gordeta edukitzea. Kodea ikusteko **06 ** markatu behar da dei bat izan balitz bezala.